Jon Antsotegirekin, Jon, suposatze eta morru handiarekin ez azken minutuan garaipenak ihes egitea, zapore txarra uste dut nola ikusi duzu gaurko neurketa? Bai, hori, nik uste hori ez. Lehen zatixen igual beraiek oso hobeto atea dira, baina gero laizter bulta motza eta baloiakin hori ez, hobeto gonga. Hortik etorri da gola eta gero bat eta utxekoakin, o 0 eta batekoakin bigarren zatixen berdintxu ez. Beraiek hasieran oso hobeto zentruk eta jartzen da bar, baina bueno, gero buelti motza hau, kontratake honak sortu dauz eta kontratake horietako horren baten aukera honak hau bigarren gola sartzeko eta pixkat partidu hor bukatzeko eta ez da lortu eta bueno, gero azkenen hori ez. Azkenengo minitxo horietan baloiek gora bota kornerra bueno, pasau da eta futbola holantxe da, badakigu ez, batzutan azken minutan irabazten da, bestetan gola sartzetzu eta gaur kontratoko da eta horren kontra zinten izar. Urte zaila, gora beratxoa bukatzea Realarentzat eta 2026ari begira lanean jarraitzea eta hori da bide bakarra ez da lana eta lana. Bai, hori da ez. Azkenin nik uste egoera hauetatik ateratzeko gauza bakarra dela hori ez, autokritikain, bakoitzak beren buru behiratu zer egin daben hobeto, zer egin daben ondo, zer aldaben hobetu, eta gero lana eta lana. Hemen argi dago, bakoitzak zubietara egunero jonbi dau, alik eta honena motera, hobetzera, eta hori da bide bakarra.